euskera etxetik jasoet, nire, bueno, nire amona euskalduna zalako, nire amare bai, eta gero txikitatik bai ikastolari ikasiet. Ikusten dut orain arte, ba, zegoela jendea, ba, agian, nahiko lukela, baina, bueno, ba, beste, gure esku ez dauden beste faktore batzuk zirela eta, ba, zaila izan dutela euskara ikastea. Orain, egoera pixkat aldatu da, eta ikusten da, kalean, ikusten da, ba, jendeak badaukala euskaltasunaren aldeko jarrera naiz eta euskara ez egin, ba, ezin izan dutelako ikasi arrazoiak direnak direla, baina bintza, ba, jendea esfortzua egiten duena, euskaldegietara joaten dena, euskara ez egin nahi duena, baina kosta hori egiten zaiola euskara ez delako hizkuntza arraza, hori aitortu behar daukagu. Eta bueno, behar dutela, ba, oi, euskara dakigun pertsonok, ba, beraiekin egotea, ba, euskara praktikatu ahal izateko. Eta ba, nahi hori bai sentitzen duela, geroz eta gehiago. Kalean zoazela, geroz eta gehiago ikusten da, batez ere, ba, gazte, seme alaba txikiak dauzkaten gazteak, igual nire gara jari ikastolan ibiltzenak, ba, bere aurrei euskara ez egiten. Orduan horri bai ikusten da, datozen belaunaldiek agian naturalago bizi izango dutela euskararen kontu hau. Ea esan oso ondo modatzen gara, bai, astean behi, ordu erdi batez, batuta luzatu egiten zaigu pixkat, baina oso ondo, oso meska jatorra tokatu zaik, eta oso ondo konpontzen gara, eta bueno, ba, horri biltzen gara hitz egiten, denbora joan egiten zaigu, osake oso ondo. Berak beharra senditzen duela bere euskara praktikatzeko, berak euskara, bueno, ba, ematzen duenez, heldu izan zenean hasi zen ikasten, eta praktikatzeko behar hori daukanez, ba, bai, eskertzen du, ba, nirekin hitz egin ahal izatea. Eritzei da zer kostatzen eta gainera oso gustora egiten dut, eta euskararen alde baldin bada, eta euskara bultzatzaren alde baldin bada, ba, prest. Eta hortaz aparte, astean ordu erdi ez da neri irutzen zain gutxi. Bueno, ba, azkenean, jarrera kontua da, azkenean zuk eduki bar, bakoitzak eduki bar du, jarrera maikorra, azkenean ez dakizu zein tokatuko zaizun bestaldean, hori egia da, baina hori bizitza bezala. Euskara ikasne baldin baduzu, edo lagundu nahi baldin baduzu, ba, aurrera, ba, bildurrik ez eduki. Edo bildurrak alde batetara utzi, eta alabentiga animatuko nuke zalantzak dituen edozein, sardadila, ikus dezala zer dagoen, eta gero beti dauka aukera atzera botatzeko, ez? Probatzeagatik eta zer pasatuko.